Euskaldunok gautxuri konsagratuak garen arren, txinatarrentzat gauza berria da gauez ateratzea. Orain urte gutxi pentsa ezina zen gauez jendea parrandan kalera ateratzea, haien kulturak beraiengan zuen eragin sakonagatik. Gaur egun ordea eta mendebaldera gehiago begiratzen duten heinean, gazteenak hasi dira gauez Beijingeko kalei kolorea ematen. Ezagutzen dut nik bat, gaur ostirala izaki etxean geratuko etzena. Arratzaldeko 7 dira, dagoeneko ilundu du Beijingen, eta gaur gabean lagun euskaldun batzukin geratu naiz ondoko jatetxe honetan. Ea nola di joan gaurko gaua eta ea ondo jaten dugun. Euskaldun batzurekin elkartzekotan dela esan aldu, euskaldunik ba alda gehiago Beijingen ala. Euskaldunak mundu guztian zehar sakabanatuta gaude, ez da uste zenuen ba. Jesusek eta Jabik Fagorrek Beijingen duen lantegian egiten dute lan. Eta jatetxe berezionetan egin dute zita Judasekin biek eta Izarrak, Jesusen emazteak. Berezia tokia bai, ez daukat jatetxe txinatar arrunt baten itxurarik. Baina ez dago gaizki, ez zoixe? Jatetxe guztietan olako gauza gertatzen dira? Apur bat berezia da, islamarra eta musika apur bat desberdina eta, bueno... Erdia txinatarra eta erdia arabiarra den jatetxera gonbidatu dute Judas bere lagunek. Txinako lurralde musulman bati, Sichuan probintziari dagozkion ezaugarriak ikus daitezke hemen. Hau, hartugun beteka. Hala ere, ez dirudi hori problema denik, janariari dagokion ez behintzat. Arkumea, brotxetak. Ondagizuela. Janaria barra-barra eta ikuskizuna holtza gainean. Dantzari exotiko hauek ikusleak eurekin parte hartzera animatzen dituzte. Nik ikusi dut neska hori filmen batean, ez altzen Rodriguezen eta Tarantinorena. Ara, horrek euskaldun itxura dauka. Jesus ere animatu da dantza egitera, ez da makala, hori da hori mugimendua. Eta tragoska bat holtzan botatako izerdiak berdintzeko. Baina gau guztia jatetxean pasa behar aldute. Oiturak zer dira, jende ere bai afalduz aparte juten dire edatera eta txinatarrak berez. Normalien, jatetxe batea juten dira, han afaldu edan eta gero txera. Nortu dira tabernetan eta pabetan eta diskotekan juten direna. Jende gehiena kanpotarrak. Gero eta gehiago, jende gaztie eta sartxerari da pixka bat movida horretan, baina... Oiturak aldatzen doaz pizkanaka, ez? Eta hau zer? Bueno, venga, bitza, apurka, pizkanaka dana maitzen, nik ez zurra. Hori, hor dagoen eta... Afaldu ostean parrandara, Beijingo gaua ezagutzera, baina bueltatu gaitezen orain Hondarribira.